Euskara gaiarekin labetik ozen esaten dugu Bilboko Udalak hartutako jarrera guztiz koldarra izan dela. Euskararen aurkako oldarraldian Udalak hartutako posizioa makurtzearena izan da. Ez du inolako neurri ausartik hartu, ez du langileekin batera inongo proposamen adosturik mahaigaineratu. Eta esan genezake ere Bilboko herritarren hizkuntza eskubideak beharrezko bermea ez diela emon, ez? Guretzat euskara ez da apaingarri edo hornidura simboliko edo instituzional bat. Guretzat euskara eskubidea da, ez? Eta eskubide bat danean, benetan uste dugu Bilboko Udalak ardura espezifikoa daukala bermea garantizatu dadin, ez? Norabide horretan, hitzordu garrantzitu bat daukagu larunbat honetan arratsaldeko 5:00 Dios Sakratu plazatik abiatuko den manifestazioan parte hartzeko. Eta hemendik ere udal langile guztiei deialdi berezitua luzatzen dizuegu larunbatean 5:00 Dios Sakratuan bertaratu zaitezen.